Hola. Bai. Oso ondo. Guri psikologuk esan zigun. Aber nahi algendun, zau egitea. Alkargin itxeiteko internetetik eta esan ginen, bueno, guretzako berri ezan dana eta esan ginen, baiet, proba ingo gendule eta esperientzi bat izango zala guretzat eta hola zeginen. Hemen galdeu zikuen lehenengo. Zen egunetan da ze orduten ondo etorriko ginekin. Eta gaina apuro pixkete ematen oinola aztie, porka eitzeinakin. Esaten dion, eitzen gaztiek amistadi hartu ottoki hortatik junin dila eta lako indebela da. Ez lasai, esan txigun hemen bertan esan txigun. Ez gauza horrekin lasai, porque gauza horrekin ez dagoezu zen kuidek toki hauetan, esan zuen. Aurten egun batien azizun pixket hazi, baina ez da kamino ere etzun bat ez zuritu. Oindaino izin dugu festak, San Sebastianak, Gabonak, San Sebastianak gero, eta oin geldu ginen inauteriten ze eitere duen hemen, eta haren araberan argazkin batzuk erakutzeko ginizkola alkarri eta hortan geldu ginen. Mexicana. Mexicana ez, mexicano. Mexicano. Bigotik egin, bai. Bai. Gero ni telefonotik egin motza nahiz oso. Konbertsazioek ez dakit ematen telefonoz. Enkargu hartu eta, bueno, aiota jo. Honek egititu nahi denbora alabakin deizketan da zean, nik ez dakit hori. Egunkarile egunero. Eta kruzigramak eta definiduk eta horiek egunero. Egunero. Ez. Liburuk ezin dut. Oin arte askoletu da baino, oin, bat badako beti beha kantatzen dituna. Bertzola ere bai. Beti bi bertzo dauzke eta beti bilek. Beti, kontinuamente. Santageda eskeko bertzuek. Baina Naparrukue izen zan, Bai, Naparrukue bai. Ateazun txapela, ez dakit, soto izen zan, ateazuna. Bai. Didate, bai. Korreki dut ere, bai behar repetitzeu, zateu, bueno, igual noiz gelduko zako, batekin etzako igual gelduko, baina, ahi gehala, gelduko zako. Eriek ezateu lotzau iteala hitzeiten. Da hitzeiten mentzun ze hilo bakin. Da, jolin, ez duzu gutxiten, hilo bakin bakarrik hitzein da, hola, osondo. Baina norekin konfiantzi hartu dut, bai, ondo hitzeitu. Baina lengua ikisteko belarri hona berdu. Balonmano. Bai, osondo. A ber, zema gol sartzen dituzu. Ordu peligro. Zuri sartuko ditu edanak. Zu heldu. Bai, ondo pasau. Eta maibostur eguna, bale? Agur.